Ariketa honetan bomina baten bere intensitatearen karga edo deskarga kalkulatzea ebaztea eskatzen digute. Hementxe daukagu gure bobina eta hemen etengailu bat. Irekita egon behar da hasieran eta bat-batean itxi egin behar dugu eta konektatu behar dugu gure bobina zirkuito guzti hontara. Orduan hemen zer gertatu behar da, ia. Bobina bat izan behar da, festatan gaudenean, badaukagu beti lagun bat ezaiola gustatzen dantza egitea eta bultzatu egin behar dioguna. Hori egin behar diogu, hori da, bobina izan behar da gure laguna. Hasi bergea, bultzatzen dantzan hasteko eta azkenean dantzatu egin behar da. Eta ez da gelditu behar. Baina kostatzen zaio dantzan hastea. Orduan hasieran hau dago, tabernaren ondoan, geldirik, dantza egin gabe, hau konetatzerakoan hasi bergea, bultzatzen, venga hasi adi, dantzan egiten. Eta azkenean hasi behar da dantzan. Orduan, prozesu guzti horren ebazpena kalkulatu beharko dugu. Dantzan dagoenean intensitatea handia izan behar dugu. Geldik dagoenean bere intensitatea bajoa izan behar da. Logikoa da, ez? Orduan, hasi gaitezen gauzak ebazten. A ber, non daukagun? Hemen. Hau, irekita dagoenean, esan bezala, hemendik intensitatea ez da pasatzen. Orduan, gure lagunak ez du izan behar, indarrik ez du izan behar intensitaterik dantzan egoteko. Hau da, hasierako intensitatearen balioa, bobina horren intensitatea hasieran, izan behar da 0 amper. Hau, irekita dagoenez, hortik ezin da pasatu intensitatea, 0 amper izan behar dira. Hemen gogoratza zuen, kondensadoreen kasuan, egiten dugu lana tensioarekin. Baina bobinen kasuan intensitatea kalkulatu behar dugu lehendabizi, eta gero tensioa eskatzen badigute. Kasu honetan horrelaxe egingo dut ados. Hor esan bezala, irekita dagoenean, intensitatearen hasierako balioa 0. Eta orain, itxi egin behar dugu. Orduan, ixterakoan, zirkuito honek izan behar direla lagun honen kuadrilako lagun guztiak, hasi behar dira bultzatzen, lagun honi bultzatzen dantzan hasteko. Eta pixkanaka, hasi behar da dantzan, eta azkenean ez da gelditu behar. Ero bat bezala egin behar du dantzan. Eta prozesu guzti horren ebazpen zehatza kalkulatu beharko dugu. Gauza da, bobina horren intensitatea azkenean, denbora asko pasatuta, zenbat izan behar da, hau ixten dugunean. Nola bukatu behar dugu gure lagunak dantzan hau ixten dugunean. Ba, ikusi dezagun. Hau ixten dugunean, hasi behar da intensitatea pasatzen, dantzan, eta azkenean ero bat bezala egin behar du dantzan. Eta ero bat bezala dagoenean dantzan, lagun guzti horiek eman dezaketen intensitatearekin egon behar da, dantzan. Orduan, zirkuito baliokidea izan behar da, hauxe. Hemen izan behar ditugu, 12 voltio horiek, hemen kuadrilako beste lagun bat, 20 kilo ohmiokoa, hemen beste bat, 4 kilo ohmiokoa, hemen hirugarren bat, egon behar direla bultzatzen, tensioa jartzen lagun horri, iordik dantzaitia, 16 kilo ohmiokoa, baina gure lagunak, hau itxita dagonean, etengailu hau itxita dagonean, lagun horrek bukatu behar du azkenean, ero bat bezala dantzan. Hau da, dantzan bat ere resistentziarik gabe, eragozpenik gabe. Zirkuito labur bat izan behar da. Eta kalkulatu behar dugu, hemendik pasatzen den intensitatea, denbora guzti hau pasatu ondoren. Horrela egon behar da. Gure bobina, denbora asko pasatuta ondoren, hau itxita dagoenean. Ados, zirkuito honen intensitatea hau kalkulatu behar dugu, jakiteko nola bukatu behar duen bobina horrek kargatuta intensitatearekin. Esan diari hori ez da zehatza, baina ideia hause da. Zirkuito balik idea, denbora infinituan. Kalkulatu dezagun. A ber, hemen gure prozedura erabili dezakegu. Ia, azten bagea hemen lurra izan behar dugu, onutzaile gatzen dela, baina hauek zirkuito laburtuta dauden ez, etengailu itxita dagoelako eta bobina kargatuta, behiratzen zuen, hemen izan behar dugu, 0 voltio hauek izan behar dugu hemen. Bestalde, ia, aztertu dezagun, hemen zirkuito labur bat, eta hemen bi resistentzia horiek serien. Hau da, 20 kilo ohmioko resistentzia bat. Baina, 20 kilo ohmioko resistentzia horretan, izan behar ditu hemen 0 voltio, eta bere beste mutur horretan 0 voltio. Tensio berdina. Horrek esan nahi du, intensitatea ez zaiola pasatu behar. Beraz, hemendik izan behar dugun, honek behar duen intensitate guzti hori, berdina, hemendik jan behar zaigu, hemendik 0 izan behar ditugulako. Hemen kirtxof egiten baduzue, aterako zaizue. Hau sartzen bada,
eta irteten bada hau zero izan da, pues berdinak dira. Ados, orduen, zirkuito honen intensitatea da hemendik daukaguna, hemendik pasatzen ez delako 0 voltio ditugulako bere muturren artean. Ados, eta tensio zenbat izan behar da, hemen Kirchhoff egiten badugu, Kirchhoff ez ohm egiten badugu, norabide horiekin, plus minus, hemen 0 voltio, ohm egiten badiogu gurenin, kalkulatu behar dugu intensitatea. I hori, izan behar dela, bobinaren intensitatea, denbora infinito edo luze batean, izan behar da, 12 zati, 20 kilomio. 12 zati, 20 kilomio. Eta hau da, 12 zati, 20, 12 zati, 20, berdin, 0,6, 0,6, bider, 10 ber minus iru. Hau pasatzen delako, ber minus iru. Eta hau izan behar da, bez, horrelaxe utziko dezakegu. 6, bai. Amper. Eta hau da, honek bukatzen duen baliora. 0,6 miliamper. Bai, bider 10 ber minus iru edo 0,6 miliamper, miliamper edo 600 mikroamper, ez dakit. 600 mikroamper. Ados. Orduen, zerotik pasatu behar da, balio honta da, orduen, kargatu egin behar da. Gure laguna egon behar da, intensitatea honekin dantzan bat ere eragozpenik gabe, azkenean. Baina azkenean horrela bukatu behar du. Orduen, kargatu egin behar dugu, gure laguna kargatu egin behar dugu intensitatearekin dantza egiteko. Beraz, kargatzen denez, intensitateak jarraitu behar duen forma, funtzioaren forma izan behar da, bat, ken, Ados. Horrelaxe. Intensitatearen forma edo funtzio totala, denboraren arabera, izan behar da, bat, ken, eta bobinen kasuan, teorian ikusi duzue, bere denbora konstantea da, bere esponentea izan behar da, minus t zati, eta bere konstantea da, L zati R. L zati R. Kondensadoraren kasuan zan, R bidez C, hemen daukagu, L zati R. Bere forma hau izan behar da, konstante horrekin, eta hemen jarri beharko dugu deskargaren tartea. Eta hemen jarri behar dugu, hemen ez zaizartzen 0,6, hemen jarri dut. Edo, egin zait dau, ja. Hori nutzago eraman, ederki. 0,6 bider 10 ber minus iru. 0,6 miliamper, deskargatu egin behar da, forma honekin eta konstante horrekin. Orduan, bakarrik geratzen zaigu kalkulatzea denbora konstantea. L zati R. L izan behar da bobinaren balioa, zin bada, 80 milihenrio, edo 80 bider 10 ber minus iru henrio, eta R izan behar da bobina horrek ikusten duen erresistentzia baliokidea hemendik begiratuta eta hau balio gabetuta. Orduenia, marraztu behar dut. Hemen bertan. Edo hemen. Hemen, ia. Izan behar dut. Iturria, 12 voltioko iturria balio gabetuta. Hemen izan behar dut 20 kilomio. 20 kilomio. Hemen izan behar dut nire bobina. Bai, hau itxita dagoenean. Aten gailu hori, eta hemen egongo da nire bobina. Rexe, hau lurra. Hemen, 4 kilomio. Hemen, 16. 16K. Eta bobina, hemen egon behar da. Baina, kalkulatu beharko dugu, bobina horrek ikusten duen erresistentzia baliokidea hemendik begiratuta. Hor da holako. Beraz, hemendik zer ikusten dugu, ja. Tortzen hemendik taka daukagu, alde batera eta bestera. Hori da paralelo bat. Bale, orduen, hemendik ikusten dugu taka 20K. 20K, eta hemendik ikusten dugu taka lurreraino, honutzaino, hauek serien. 4K serien gehituta 16K horrekin. Eta hausi izan behar da, 20 kilo ohmio, paraleloan 4 gehi 16, 20 K honekin, eta paraleloan daudenean balio berdinarekin, hau izan behar da, balio erdia. 10 kilo ohmio. Orduen, L zati R konstantea, izan behar da L
larogei milientrio, zati R, 10 kilomio. Eta hau izan behar da, larogei, zati 10, zortzi, eta hau pasatzen da minus iru, bider 10 ber minus 6. Segundo, berdin, zortzi mikrosegundo. Izan behar da, denbora konstantea kasu honetan. Horrelaxe, intensitatearen forma osoa dala hau, geratu behar zaigu, hemen bertan jarriko dut, I, L, denbora osoan izan behar da. Gailu horren arabera, 0,6 milisegundo bider bat. Ken eksponentziala, ber minus t, zati, zortzi mikrosegundo edo jarriko dut. Zortzi bider, 10 ber minus 6. Horrelaxe, izan behar dugu intensitatearen balio zehatza. Eta hau egin behar da, kargatu zerotik balio ontara. Zerotik onutza, esponentzialki. Ez dut marraztuko. Baina, tensioa jartzen digutenez hori bai kalkulatuko dudala. Tensioaren forma izan behar da, bobinaren kasuan, tensioa, denboraren arabera, izan behar da, L bider derivatua, intensitatearen derivatua. Intensitatean derivatua denboraren arabera. Denboraren arabera. Orduan izan behar dugu, ia, ikusten da, bai. Berdin, L da, 8 milienrio, larogei, abar, minus iru, bider honen derivatua. Eta honen derivatua izan behar da, ia, hau joaten da, konstantea, izan behar da, minus hau, osa funtzio guztia, minus 0,6. 0,6 bider 10 ber minus iru, dala balio hori, funtzio osoa, esponentea, minus t zati. Zortzi mikrosegundo, 10 ber minus 6, bider esponentearen derivatua. Minus bat zati, zortzi bider, 10 ber minus 6. Berdin, egin dezakegu kalkula hauek, ia, berdin, zer daukagu hemen, larogei. Larogei, bider 0,6. Larogei, bider 0,6. Berdin, hau, zati zortzi, berdin, 6. Ataratzen zait, hau, bider hau. Zati hau, 6. 6, positibo, bider 10. Ber minus... Keto. Hemen daukat 10 ber minus 6, zati 10 ber minus 6, hau dua bi hauekin. Orduen 6 voltio, positibo, bider ber minus t zati zortzi mikrosegundo. Zortzi mikrosegundo. Voltio izango ziren hauek. Voltio unitateak, hemen amper unitateak, eta tensioaren forma hau izango genuke. Tensio hau, deskargatzen dela, hasieran hasten da 6 voltioekin bukatzen du 0 voltioekin, zirkuito laburra, eta hau intensitatearena. Hasten dela 0 amperrekin eta bukatzen du 0,6 miliamperrekin. Ados.